Bueno, guantxe hasiko gea, momentu baten jarri behar diogu Arantxak eskatu do gaur goizen, etxetik jarraitzeko eta igual jartzen duten bitarten eta bialtzen dioten bitarten, nahiari ere pixkat eskatu diot gauza da, orain arte badakizu aurreko plenon onartu gendula Romaren araudi internon aldaketa eta hor jasotzen da nola egin daiteken, zun bidez telematikoki, baina momentu honetan ez daukegu olako araudirik. Alarma egoerak berez bertan bera gelditu die, egoera normal baten gaude eta ez dugu aldatu gure araudie. Orduan, momentu honetan, jarraipena, aigia pixkat hemengo instalazio guztiak eta prestatzen bideo bidez eta funtzionatu alizateko, baino, baina, lortzen deun, hori jartzea. Bestela bestik ez bada, ez dakit telefonoz jarriko dugu, baina gauza dana da, momentuz prestatuta ez gaudela, alarma egoeran funtzionatu gendun, hor badaude baita ere botoa delegatzeko aukera batzuk oraingoz, Romaren behin betiko onarpena egiten deunen, suposatzen da blindatuta ongo gehala legez ere funtzionatzeko modu telematiko baten, baina, ni saiatuko naiz jartzen eta igual esan hori momentuz nola gauden nahia, eta bide batez, nahiak ordezkatuko dula Ainhoa oporretan dago eta Ainhoa oporraldian nahia ordezkatuko dula idazkari bezala, uste denak ezagutzen dezutela, baina bestela bazpare aurkeztuko zaituztet, nahi arrudegino kontratazioa gote bezala dago, lide ordezkatuz, sortutako postu berrian, eta idazkari lanetan egongo da Ainhoa ez dagoen bitartean. Atxaldeon danoi, eta, ea ondo itzen deten, saiatuko gea. Nire aldetik gaur goizen, nahi eguarrein heldu zait, Arantxaren eskaera, urdubiak eta piko heldu zait, nik ez daukat inongo arazorik, baldin eta komentatu diotena. Aurrez erregistrotik eltzen malin mazaite zein idatzi, nik erantzungo nuke eta gustu handiz, gainezkan abile, baina lako gauzetarako nahiko zea naiz. Ez dut jaso eta gustatuko litzeke, aukerango litzeke, baldin eta justifikazio bat egin ez gehoz, berez araudian Roma ez dago indarrean, eta egia da alarma egoera batean aukera hori ematen dela, baino jada ez dago alarmarik, eta suposatzen da etxetik botua onartzeko, justifikazio arrazoitu bat egon behar dela. Eta justifikazio hori egoki aurkezten balima da telematikoki o erregistro bitartez, ez daukazu dela estatik etorri beharri, baizik erregistron etxetik baku aukita erregistron sartuta, niri helduko litzaidak eta ikusita zein dan egoera, agian posibil izango litzake, baina kasu ez da izan, eta nik Arantxakin hitzein dut, eta komentatu diot, nire aldetik ez litzakela arazoikengo, baldin eta justifikazio hori balima dago, edo txostenen bat eiteko aukera ematen balima zait. Baina berez, guain egun dagoen araudiakin, ez da aukera hori ematen. Orduan, Arantxakin hitzein da dago. Bale. Saiatuko gea konektatzen, horre, arazo tekniko ditugu, baina lortzen dugun. Ezoiko pleno deialdia, badakizue, bi aldiz hitzaizuen pixkat kontu hartzailetzatik, zein izango zen kronograma, ordenantza fiskalak onartu alizateko, urtero, dagon, badakizue, epe muga izaten dela, gaurko aurriak 13 edo tarte hontan, beti izaten da azkeneko egunetakoa onartu alizateko, gero bere prozedura jarraituta publikatu behar dalako Gipuzkoako aldizkari ofizialen, 30 eguneko epea ustete dagola, hor, badakizue prozedura guzti hori bukatuta egon behar dela urtea hasteako, ze bestela ez dauka ezin dira zergak aldatu tasak bai,
baino zergak ez. Eta, zentzu hortan, bidali zitzaizuen bai gero guain aipatuko dut ordenantza zeintzuk dian planteatzen dien aldaketak, baino, hemen gutxi gora bera ikusten baldin badezue proposamenean ondo ikusten da zer aldatzen den eta zerrez, bai, aldatzen dienetan modifikazio edo aldaketa suposatzen dulako, ez? Orduan, lehenengo ordenantzan ondasun higiezinetan aipatzen da, aldaketa dagola, bigarrengoan jarduera ekonomikoan ez dago aldaketarik, horrek esan nahi du bere hortan gelditzen dela, trakzio mekanikoan hirugarrengoan ere ikusten duzue aldaketa badagola, laugarrengoan eta bosgarrengoan, hau da, obra instalazio eta eraikuntzen gaineko zergan eta hirulurrek eragindako plusbalietan ez dago aldaketarik, hola gelditzen die. Seigarren eta zazpigarrena tasak udal zerbitzuengatik dauden tasak eta jabari publikoa erabiltzeagatik ere dauden tasak hor ikusten da aldaketa badagola, eta bukatzeko haurreskolaren zerbitzuagatik dauden tasetan ikusten dezute aldaketarik ez dagola. Orokorrean planteatzen da, tenientzen gona ez, alantxe sartzen dan. Orokorrean, planteamendu bat da, zergak eta tasak bereizita daude, baino, zergetan ez dago, ibilgailuetan kenduta ez dago igoerarik, eta bai planteatzen dana da, tasetan, igoera orokor bat, 1,5ko igoera bat, ikusita KPI-aren azpitik joango ginatekela, dagoeneko 3,3 inguruan dagolako KPI-aren garapena, eta espero da urtea bukatzeko nahiko linea hortan edo altuago bukatuko dela. Aipatzeagatik ordenantza, pixkate argi eukitzeko zein nun dauden aldaketak eta igoerak nun planteatzen dian. Lehenengo ordenantza fiskala ondasun higiezinen gaineko zergarena da, IBI, Impuesto de Bienes Inmuebles deritzona. Kasu hontan ez da igoerarik planteatzen, ordenantza bere hortan gelditzen da, baino bai sartu da hor etxebizitza hutsen errekargoari dagokionez, bai sartu da klausula berri bat, hor dagoeneko kontu hartzailetzatik de ofizio esaten dan bezala sartu zuten kasuistika bat berez jasota ez zegona, eta da erentzian etxebizitza bat jasotzen denean, bertako jabea hildanean, nolabaiteko urtebeteko hasierako proposamenean urtebeteko nolabaiteko moratoria bat edo planteatzen zen. Bitarte hortan arartekoak ere gomendioa bidali dio udalari, horrelako kasu batean pertsona batek arartekora jozulako, eta arartekoak bai esatezun, bai gomendatzen zuen, horrelako kasuetan komenizala moratoria batzuk jartzea, proposatzen zituen 2 urteko kadentzia bat, eta hor badago beste aukera bat 5 urterako, eta hori da arartekoak bidalitako proposamen hortatik urtebetekoa planteatzen zen, baino hor egindana da, arartekoak egindako gomendioa txertatu da, eta ordun horrela geldituko da salbuespen berri. Da, oinarrietza bidez eskuratutako etxebizitzetan, jatorrizko jabearen heriotzatik 2 urte igaro arte, ez da, 150ko errekargurik aplikatuko, hori izango da, testamentua dagoenean, baino hor badago kasua testamenturik ez baldin badago, eta orduan testamenturik ez dagoelako oinordetza adierazpen bat izapidetu behar denean, epea 5 urtea izango, 5 urtekoa izango da. Epe hauek gehienezko edo maksimo izara izango dute, eta bertan bera geldituko dira, lehenago etxebizitza jabe berrien izenean eskrituratzen da unetik. Hau da, etxebizitza hori testamentua edo dana dalakoa tramitatu eta ja eskuz aldatzen baldin bada. Arantxa sortuko da. Kaixo, Arantxa. Entzuten duzu? Entzuten duzu? Se oye? No, ez du audioa konektatu.
Segundu bat. Ez duen zuten. Bai, ez duen zuten. Bueno, jarraituko dugu. Baina ez duk audio konektuta. Bai, bere audioa da. Vale. Bueno, aurrea jarraituko dut, ez dakit lortuko duen entzutea. Hori, lehenengo ordenantza fiskalen, printzipioz, hori da aldatzen dana, ez dago hemen iaz egintzan lanketa bat hobariak familia ugariaz aparte kide ezberdinen arabera, guain entzuten dago. Kide ezberdinen arabera, taula honen arabera, ingresoen arabera, familiei hobariak aplikatzeko, hori iaz egintzan lanketa hori, hola geldituko da, eta gero azkenean ere, dauden aplikatzen ditugun koefizienteak ere ez dira aldatuko. Orduan, lehenengo ordenantza fiskalean, salbuespen hori sartuta, berdin geldituko litzateke, ez da igoerarik egingo, hor, ulertzen dalako katastroak urtero batzutan ez ditu egiten, baina katastroak egiten ditula ondasun horien balio katastralan igoerak, eta hor reflejatzen da normalean KPI-aren evoluzio hori, eta orduan koefizientetan ez da aldaketaik proposatzen. Hori lehenengoan. Aipatu bezala, bigarren ordenantza fiskala, jarduera ekonomikoana da, eta jarduera ekonomikoen zergari dagokionez ere, hor ikusi duzue, hor ez dago inungo aldaketaik, koefizientek mantentzen ditugu, eta, kasu honetan esan, honen errolda ogasunak egiten dula, jarduera ekonomikoen aitorpenan eta deklarazioen inguruan berak egiten du errolda, eta udalak kobratzen du, ondasun higiezinen kasuan bezala, eta kasu honetan ez da inungo igoerarik planteatzen. Hirugarrena, ibilgailu trakzio mekaniko duten ibilgailuen zerga da, eta hemen, iaz ere planteatu zen, sartu zen hobaria, familia ugari eta kiden araberako diru sarreren araberakoa, hori berdin mantentzen da, baina hemen horiz bidali zaizue, eta hemen koefiziente horietan 1,5ko igoera aplikatu da. Laugarren ordenantza, eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga arautzen duna da. Kasu honetan, hemen ez da aldaketarik planteatu, eta bai sartu dana da, ez hemen ez barkatu, hori tasetan da. Hemen ez da aldaketarik planteatzen, bere garaian egindako ehunekoak mantentzen dira, hemen ere ulertzen da aurrekontuetan islatzekotan KPI-aren edo IPC-aren evoluzio hori, eta horren arabera kobratzen da. Hemen, hirigintzan dagoen erronka da ordenantza aldatzea eta obraren jakinen gaineko prozedura ezartzea, 1,2ko tasa bajugo batekin, autolikidazio modu batekin, obra txiki batzuk dekretu gabe eta eskatzaileak zuzenean eskaera egin eta dagokiona ordainduta obra baimena lortzeko. Ordenantza fiskala horretarako ia prestatuta dago, eta orain egin behar dena da beste ordenantza horren aldaketa martxan jartzeko prozedura abrebiatu hori obra txikiak egiteko. Laugarrena, bosgarren ordenantza fiskala da plusbalia edo hirilurretan irabazitako gainbalioan zerga,
eta hor ere, bueno, inposizioa koefiziente batzun bidez egiten da, baina hor ere balio katastralakin lotuta dago, eta hor ez da inolako aldaketarik planteatzen. Eta seigarrengoa ja tasak dira, hauek ez dira zergak, udalak eskaintzen dituen zerbitzuengatik kobratzen dien tasak, tasa ezberdinak daude. Hemen orokorrean, orain aipatuko dizuet, tasa guztitan 1,5% igoera planteatzen da, eta badakizue iaz genitula COVID-19 obarioi batzuk indarrean. Egurra pixkat ikutuko dugu, ez dakigu 2022 zer emango digun, ez dakigu COVID-aren evoluzioa zein izango dan, baina bai seigarrengoan eta gero ikusiko dezute zazpigarrengoan, aurretik zedon xedapen gehigarri hori ez dugu mantendu bere hortan, baina bai egin dana da planteatu COVID-ak ekarriko balu egoera bat berriro murrizketak edukiko lituna, modu automatiko baten ordenantzak berriro aldatu gabe obari horiek aplikatzeko. Eta orduan xedapen gehigarrian, bai jarri da COVID-19aren ondorioak salbuespen egoerak ekarriko balituzte, COVID-19ak eragindako ondorioak irauten duten bitartean, honako ezoiko obariak aplikatzea. Obariak dira aurten aplikatu ditugunak, hau da, 150ko obaria hondakinen bilketan ostalaritzako establezimentutan, jatetxe eta erretegitan epigrafe aldaketa. Eta, ordenantza honek, obarik onartu indarren egongo dira, COVID-aren ondorio murrizketa horiek irauten duten bitartean, eta hor, azkeneko parrafortan jaso da, egoera hola baldin bada tokiko gobernu batzorde, hau da, udal talde guztiko ordezkaritza duten tokiko gobernu batzordea izango dala, ebazpen bidez erabakiko duna, ze momentutan, etortzen baldin bada Eusko Jaurlaritzatik edo Madrildik egoerak ekartzen duelako itxialdi bat, tokiko gobernu batzordeak edukiko du eskumena erabakitzeko ze momentutan obari hauek berriro aplikatzen dien, eta gero ere, erabakiko luke tokiko gobernu batzordeak noiz bukatzen dan epealdi hori. Orduan, hor gelditzen da, xedapen hori, badazpada, espero dezagun erabili beharrik ez izatea, baina berriro egoera atzera itzuliko balitz, obari horiek sartu ahal izateko. Gauzatxo bat. Printzipioz hau salbuespeneko kasu bada, horretik onartzen da prozedura saltatzea eta tokiko gobernu batzordeari eskumen hori ematea. Baina ikusten duzunez jartzen da argi ere hartzen den erabakia, oain zuek onartuta, eta gainera hartzen den erabakia gero urrengo udal bilkuran ratifikatu marko dela, onartu marko dela. Baina, jarrita dago, eta da, pixkat azkartze aldea ez ibili behar izatea aldatzen ordenantza eta publikazio itxien beharrik indarrean sartzeko bari horiek presa daukatelako. Horregatik jarri da, bale? Zentu hortan, ikusi horiz markatuta dauden aldaketak, 1,5%ko igoera planteatzen dalako. Hirigintzan ere hemen ofizioz, sartu da aldaketa txiki bat, daudelako, hirigintza partzelazio edo segregazioak jasota zeudelako, baina lokalen segregazio txikitan planteatzen zen, ez zegoela ondo jarrita, eta bazirudin 362 euroko tasa kobratu bartzitzaiela, eta hemen sartu dana da lokalen segregazioetan egin beharko dela lokalen segregazioetan tasa izango dela 154koa beste zertifikatuen adina, pixkat gaizki lortu hori ez egoteko eta ondo aplikatzeko, baina gainontzean iazko tasen 1,5%ko igoera planteatzen da, ikusten duzue denak horin daudenetan, eta hondakinetan, horre kontu hartzaietzan aurre kalkulo bat eginda, oraindik ere egongo ginateke sasieta kostatzen zaigunarekiko 120.000 euro inguruko
defizit batekin, hau da, ez dugu zerbitzuagatik kobratzen dugun diruarekin ez dugu estaltzen zerbitzuagatik ordaindu beharko genukena, baino hondakinetan, bueno, hor nik uste eta aspalditik arrastaka damakigula hausnarketa oso sakon bat, bueno, hondakinen kudeaketan ingurun kostuaren ingurun da zerbitzu bat guk ez duguna eskaintzen, hau da, guk kobratzen dugu, baino ez dugu eskaintzen, sasietari ere eskatu zaio, bueno, ba, egin behar ditula kostuen azterketa xehatugo bat guk ere jakiteko zerbitzu bakoitzagatik ze kobratzen deun, eta hor, bueno, bakarrik planteatu, igoera planteatzen da 1,5%koa tarifa guzti horietan, eta iaz aldatu ziren, baino COVID-agatik azkenen indarrean jarri etzien, bi tarifa hauetan, bueno, ikusi da, bai Lazkao eta Beasainen ze tarifa dituzten, eta doiketa bat eginda aurrikusita zegoena beruntz. Hoiek dira, bueno, taberna eta kafetegitan hemen tasa 425 eurokoa da, eta hor gradualki igotzen doa taberna duten sukaldeentzat eta jatetxe direnentzat, ez? Bueno, igoera hori ikusten duzute mantentzen dela, baino hasiera baten zegon, bueno, progresio altugo batekin, eta hor egin dana da ikusita pixkat inguruan ditugun tasak doitu, eta doiketa hori izan da beruntz. Gainontzean, bueno, hemen kuota azkenen hiruhilekoa izango dela tasa guztientzat, tasa guztiak hiruhileka kobratzen dira, hori ja iaz aldatu zen eta aurten nola kobratu da, orduan, bueno, hemen taulan ikusten da, zein dan tasa totala, baino hiruhileko zein ordaindu behar dan, pixkat, bueno, frakzionamendu hori zergen ordainketa errazteko. Eta, bueno, hemen planteatzen dian beste tasa guztietan ere udalaren materialen alokairuan eta bar igoera, agiriak emateko hauetan ikusten dezute azkenen, bueno, 0,15 euro eta ematen ditugun kopia horietan, bueno, oso kopia gutxi ateratzen dira, eta askotan ateratzen dianean ere, ez dakite askotan herritarrari ematen zaionean kobratzen ditugun, ez dira tasa horiek igo, bueno, orokorrean, bueno, garabia, animal arriskutsuak, bueno, herri antzokian ere ez da igoerarik planteatzen, eta, bueno, printzipioz hori da, ia tasa gehienetan 1,5%ko igoera, kenduta aipatu dizkizueten txiki horiek igoerarik ez dutenak, eta hondakinetan bi epigrafe horietan jaitsiera txiki bat. 6. Zazpigarrengoa da lurzoru publikoa erabiltzea gatik kobratzen ditugun tasak, eta hemen ere bai, leheno aipatu dugun bezala, disposizio adizional edo xedapen gehigarri hortan, berdin aurrekoan, hor azokako postutan geneukan obari bat, 150ko obari bat, eta gero geneukan baita obari bat 100koa terrazetan, eta dendak kanpon beraien salgaiak izateagatik 100. Orduan, obari horiek hor utzi ditugu, suspenson, eta prozedura berdina aplikatuta, tokiko gobernu batzordetik hurrengo plenoan komunikatuta, egoera etorriko balitz indarren jarriko ziren. Eta, bueno, gero hemen, gutxi gora bera, badakizue, tasetan, horiz markatuta bialdu zaizue, 1,5%ko igoerarekin, eta hemen, bueno, berriak bai planteatu ditugu, ordenantza bai trafikoarena eta maitxo edo beladore terrazena egokitu barra dago, baina bai aurrikusi da, bueno, ikusita badaudela, bi taberna bakarrik daude Ordizia guztin aparkalekuan COVID-eko egoeran terraza eskatu dutenak, bi eremutan bakarrik, ez da arazo larririk sortu, udaltzainei pixkat jarraipena egiteko esan zitzaien, ez daukate aukerarik dauden kokapenetan beste terrazaik izateko, eta orduan, bueno, bai uste da, ez dala
herri guztian ematen den kasuistika bat, oso kasuistika konkretua dela, ordenantzan jaso beharko da hori nola arautu, baino hor bai sartu da tasa bat, aparkaleku bakoitzaren okupazioagatik urtean zen badan, eta tasa horren kalkulua erresa da, da 2 lauko mai eta 2ko mai bat. Aparkaleku horretan, sartzen dian 3 mai horiek bat txikiagoa, 2 mai lauko eta bat 2koa, tasa kopuru hortan ezarri da aparkalekua hartzen den lekuetan, eta berdin, jaietako ezoiko tasa hortan, eguneko tasa hortan, bai jarri da tasa hori. Eta tasa berria ere aurrikusten da, COVID-eko azkenen salbuespenekin eta aurten ez da kobratu, trafiko ordenantza ere egokitu barra dago horretarako, baino hor, badakizue hotelari erreserbatu zitzaizkiola plaza batzuk, plaza publikoak die, eta horiek ere, tasa bat eduki behar dute erreserba hori dalata, eta azkenen jarri zaio, ostalaritzako erabilera bat ere danez, bestearen tasa berdina. Terrazak eta edukitzeko duten tabernak plaza bat okupatzeagatik duten tasa berdina. Gainontzean, hor dauden tasa guztiak, beste tasa guztiak berdin gelditzen die, eta gero badago tasa bat konpainiak lurzoru eta erabiltzeagatik, eta hori 1,5%koa da, beraiek deklaratzen dituzten sarreren ingurukoa, eta hor norma foralak markatzen duen 1,5% hori da maksimoa, eta bere horretan gelditzen da, eta bukatzeko, eta hor ere pixkat iaz berdin mantentzen da, iaz arte egia da ordenantzak ez zeukala jasota beste leku baten zuten, baina ez zeukan jasota kaleen zerrenda, hor badakizue ibilgailuen igaroleku bezala eta ibiraunkorragatik zonan arabera kobratzen dela, orduan anexo hori bere hortan gelditzen da, bere garaian egintzan anexoakin, daia ordenantzan sartuta dago, eta 8. ordenantza da aurreskolaren tasak arautzen dituna, eta hemen ez da, kurtsoa hasi da, hemen beti izaten da noiz aldatu behar dugun tasa hau, kurtsoa hasi da, eta hemen ez da igoerarik planteatzen, bai? Ontaz aparte, hemen ez nahi sartuko, iazkoaren berdin-berdina da, iaz bai sartu zen ordenantza orokorra, aurreko urtetan ez zegoen pixkat ordenantza fiskal guztik arautuko zituen ordenantza orokorra, hemen sartzen da egutegia, baina batez ere ordainketa frakzionamenduak eta nola arautu jarraibidea ordenantza orokorra honek dauka, eta hemen esaten dizuet, aldaketarik ez dago, hemen aldaketak azkenean izan dianak dira, 2021ko ekitaldia 2022ko ekitaldiagatik alderatzea, eta egutegi fiskala eguneratzea 2021koa 2022ra, eta hor ez da aldaketarik planteatzen, eta, printzipioz, proposamena hori da. Guk, hau, konsideratzen dugu gauza administrazio... Bitxor! Ez, komentatzen hon, printzipioz hau gauza administratibo bat bezala konsideratzen dugu, baina beste urte batzutan baiezkoa emango bagendu, aurten iruditzen zaku, dio, 2022 izango dela urte bat, arranka bain beharko deuna, eta berriro berantolatu dana, eta orduan iruditzen zaku bere garaien 2021ko aurrekontuk aurkeztu zienen bezala, iruditzen zaku 2022 ez dela urtea tasak eta zergak igotzeko. Printzipioz, planteatzen dugu ez igotzea, zen ikusten dugu, azken baten,
aurrekontuk ere diela ondorio bat, 2021 esan genduen bezala kapitulo bateko gastoa ez iruditzen zitzeko letzala onditu behar, orain gastu gehiago die, etzako iristen, foru aldundik badirudi ere, beraien ekarpena ondigoa izango dela eta Eusko Jaurlaritzak ere badirudi udalai ere zerbait gehiago emango diela. Eta, printzipioz guk ez dugu oztopatu nahi, abstenitu egingo geha, pentsatzen deulako hori 2022 zergaketa kongelatu ingarko zela. Es lo que tiene la Bueno, nik noke mikrofonoik, baina... Bai, esaten nuen, entzuten duzu, bale, erki. Bai, gu ikusten dugu jadanik indikadore ekonomiko guztiak aurrea dijostela eta orokorki gaineaz ikusten da positibo diela. Hori entzuten dugu, Eusko Jaurlaritzako Konsejeria Ekonomia eta Industria eta bar. Eta ikusten dugu ere kalen nahiko ondo ari gara. Eta harin funtzionatzen nahi da hosteleritza, bai dendak eta orduan. Iaz bertan bera utzi zian igoketak, pandemia egoera zela eta nahiko larria. Baina ikuste datorren urten etorkizuna begira, datorren urten begira, gauzak aldatu diela ja. Gu orokorki beti eskatu izan dugu, gehiena iotzen balin mazan ere tasak edo inpustuak izango ziela IPCA. Aurten IPCA baina asko handigoa da, altugoa da, proposatu egiten dena baina 1,5%. Eta orduan gure botua alde izango da. Bakarrik gauzatxo bat eskatzen gaituela, eta hori da aurreskolako zerbitzue. Aurreskolako zerbitzue, beti danik esan izan dugu, salatu izan dugu, badala zerbitzu geu denon arten ordaintzen dugula, baina nahiko elitista dela, eta ikusten da, 5.000 euroko soldata baina gutxigo duenak, 259 euro hilero ordaindu behar duela. Orduan, nahiko prohibitibo da zerbitzu hori, eta espero bideratu daukeun edo hasigean bidea hori konpondu alizatea zerbitzu horrena. Baina, gure botoa alde izango da. Ay, Arantxa, yo con estos pelos, Dios mío. Se oye. Bueno, nosotros vamos a abstenernos en la propuesta que nos hacen. Por un lado, compartimos la incertidumbre que transmite esta propuesta porque mantiene muchas de las exenciones y bonificaciones que se establecieron precisamente en tiempos de COVID, de incertidumbre y un poco de angustia en determinados sectores de Ordicia, ¿no? Esa incertidumbre nos hace también pensar que no es momento de cambio todavía. Esa incertidumbre persiste, no sabemos cómo va a ir, como habéis dicho, el 2022 y por eso mismo yo creo que no es un momento de cambio y de elevar la cuantía de los gastos que puedan tener las familias de Ordicia. Por otro lado, también estamos de acuerdo en que todo va bien, ¿no? No sé si todo va bien, pero va mejorando. Los indicadores son esperanzadores y precisamente por eso prevemos un aumento del FOFIN, del Fondo de Financiación de Diputación, prevemos también un aumento de ayudas del Gobierno vasco en cuanto a inversiones, prevemos también un aumento también en subvenciones en determinados sectores como accesibilidad, etcétera, eficiencia energética. Eso nos hace ver que con una más seria
no quiero decir que no sea seria, pero vamos, más en profundidad, una política de eficiencia en los recursos actuales y en los recursos por venir, subvenciones, etcétera, los ingresos se podrían mantener en el ayuntamiento sin tener que recurrir a un aumento de las tasas e impuestos que, en definitiva, va a repercutir en los vecinos. Por otro lado, yo creo que es bueno todavía mantener esa incertidumbre porque está ahí y es bueno mantener por lo menos las opciones de gasto de la ciudadanía. Es decir, entendemos que si hay un mayor gasto puede haber mayores ingresos en comercios, mayor libertad o mayor alegría a la hora de invertir. Y yo creo que todo lo que sea aumentar impuestos en estos momentos, que todavía siguen siendo especiales, sería contraproducente. Por lo tanto, nosotros nos vamos a abstener, viendo que hay algunas cosas que son interesantes también, pero que todavía faltan algunas reflexiones de fondo que me imagino que en alguna comisión de sostenibilidad se darán, sobre todo para determinar ya una política de fiscalidad ecológica completa o integral, que yo creo que es necesario de momento, reflexionar en la misma comisión. No voy a extender más. Hasta luego. A ver. Venga, va. Listo. Bueno, ulergarriak dira, ez? Nik uste zenbait jarrera, baina, egia da azkenen aipatzen dezuten eta hor daude, indikadore guztiak ere nik uste hor daude, Foru Aldundia ere esaten nahi da aurreikuspen guztiak ere, gaindituko ditula azkenen 2021ko urte honek, eta nik uste dute, salmenta erraza dauka tasak ez igotzeak eta abar, baino esan bezala zergetan, ibilgailuetan bakarrik planteatzen da igoera, besteetan ez, eta tasetan, ematen ditugun zerbitzu batzugatik kobratzen nahi gea, eta kontutan eduki beharra dugu, egoera horrek, goranzko tendentzia horrek, KPI-aren garapen horrek ere, guregan ere eragina daukeola. Ja dagoeneko aurrekontuen aurreikuspenean langileentzat ere 2% igoera bat aurreikusten nahi da, eta igoera horiek, guzti horiek ere, udalari eragiten diote, ez? Badakit eta hor dauzkagu, hainbat udalerritan ere, onartu dituzte izozteak ere, baina, Lazkauk 3,3ko igoera bat planteatu du, Legazpik 2,9ko bat, Tolosak 2,5ko bat, Urretxuk 2,2 bat, Donostik 1,5ko bat, printzipioz guztia KPI-aren berdina edo KPI-aren azpitik, eta zentzu hortan, zerbitzuak eskaintzen joan barra daukegune momentu hortan, ikusita baita ere, hainbat zerbitzutan daukagun defizita, aipatu dizuet adibidez hondakinetan bakarrik, 120.000 euroko defizita daukagula, hori ere, estali beharra dagona udal baliabidekin, eta, uste dugu 1,5ko igoera hori KPI-aren garapenaren erdia izango litzateke edo gutxiago, eta ikusita gauzak nola doazen, onargarria dela, eta beharrezkoa baita ere utzi ahal izateko, udalak baita bere funtzionamenduari, ez? 1,5 egia esaten igoko dela, igoera bat bada, baina oso txikia, eta zentzu hortan, iaz egintzan lanketakin ere, hobariak ere gutxien dutenentzat hor daude, eta hobariak ere aurreko urtetan egindako lanketatik ere inaki gehiago sakondu barko da, baina hor ere hobariak badaude energia berriztagarriak jartzen dituztenentzat etxeetan, horretarako behartuta egon gabe, ze kontutan izan araudiak behartzen dula, eta kotxe elektriko edo hibridoetan ere hobariak ere badaude, noski horrek ere bere garapena izan beharko da aurrerantzen, ziurrenik askoz gehiago garatu beharko da, eta ziurrenik ere pentsatzen dut beste ibilgailuei poliki ere ikusita garapena zein den, batzuk ematen zaizkien hobariak bezala, beste hainbat erregai, pentsatzen dut etorriko dela, ziurrenik Foru
foru arautik bertatik penalizazio bat. Bueno, guk uste dugu zentzu hortan ikusita egoera zein dan eta bizitzaren garapena ere zein dan, erabat onargarria dela 1,5ko igoera hori, eta beti ere azpimarratuta KPIaren igoeran azpitik mantentzen gehala. Bai, aldeko bozkak. Abstentzioak. Kontrakoak? Ez dago. Besterik gabe bukatzen dugu. Eskerrik asko denei eta aprobetxatu murrizketarik gabeko lehenengo pintxopotea.